Pasaden gauean, ertzaintza askegunera iritsi den unea duzue hau. Aurretik prestatu bezala, sirena hotsa, gazte zigortuak erdigunean eta gainontzekoak hauek babesten, herri harresia eginez. 500 lagun baino gehiago. Ertzaintzak bitan jokaldi bera. Askegune ondora iritsi, pare bat minutu egon eta alde egin. Lehenengo etorrera gauk 12 galdera egin dute, eta, bueno, azaldu dira bi furgoneta eta beste bi patrulla, sirenetako argia piztuta zutelari gerturatu dira onera, eta, bueno, momentu horretan, jendeak hori ikusirik, ikaragarrizko erantzuna eman du, mundu guztia jeiki, zigortuen inguruan jarri da, eserita, elkarri eusten, oiuka, eta tinko, benetan izan da erantzuna ikaragarria, txalogarria, ez dakit, deskribatzeko zaila izan da eman den erantzuna. Astebete deramate bertan gazteek zigortuen bila baldin badatoz babesa emateko asmoz. Gaur eguerdian tentsio uneak bizi izan dira. Ertzaintzak gerturatzen ari zirelako abisua jaso baita. Jente ugari egonda bertan, besteak beste institutu eta unibertsitateetan greba egin baitute. Bestalde, atzo agerraldia egin zuten. EAJari herri harresian parte hartzeko gonbita luzatu zioten, lehen neurri gisa ez dezala ertzaintza bidali eskatu zioten. Urkulluk ordea zera erantzun du, ertzainek epaileen aginduak bete behar dituztela. Pausu bat eskatu diogu alderdi jeltzaleari, eta eskatu diogu gu badakigu agindu hauek nondik datozen, baina ez daitezela bereiek izan agindu hauek betetzen dituztenak, eta ez ditzala ertzainak bidali gazteak atxilotzera. Gazteek argi dute berriz iristen direnean azkeneko egin duten era berean jokatuko dutela.